Ekitaldi honen helburua behintzat superekoi eskerrak ematea da, ematen digun laguntzangatikan eskola aurrera eramateko, ez? Eta horretarako, GBC-ri laguntza eskatu diogu eta beraien maskota den edo igela etorriko da eta oparik banatuko ditu eskolako partaideen artean. Hori da helburua, baino, azken batean eskerrak ematea supereko dendari, ez? Ez dakit, kontatu guztien garrantzia duen zuentzako horrelako babesle bat izateak? Beti dator, gaina oraingo garaietan, ez, krisi garaietan, inoiz baino gehiago, ez. Ekonomikoki eskatzen du, baliabide batzuk eskatzen ditu, eta, superekok ematen dizkigu, eta horri eskerrak, entrenatzaileak eta desplazamentuak eta denak ordaintzen ditugu, eta helburua azken baten hori da, ez. Hemen umeak gerturatzen ari dela ikusten dugu, ez dakit umeak zer sentitzen duten, nola biziko duten momentu hau? Ez dakit, hori beraiek galdetu behar, ez, baina, pixka eta harritutare ez daude ohituta, ez, beti polikiroldegia, saskiboloian jolasten, batzuek ezautzen dute igela, gehiago juten dira Donostialdea, beste batzuek ez dute gertutik ere ikusi, eta, aber pixkat mozioa edo pixkat badutela ematen du, ikusiko dugu, Zuzaguna zara, partiduetan beti horri biltzen zara kantxan, ez dakit, zer egiten duzun, zen izaten den zure funtzioa? Normalean partidu bat laurden dira, eta normalean bigarrenan igoten nahi. Ilun dago kantxa eta goian dago jendea. Eta gora juteko atea behar naiz kanpoa eta geho berriz hartu. Eta orduan juten naiz laurden baten, eta jendeakin egoten naiz, baina geho behan animatu. Animatu eta gehiena umeekin egotea eta hoi. Zuen taldea sailkapeneko azken postuetan dabil aurtengoan, ez dakit nola animatuko genuken zuen taldea hobeto xego biltzeko edo gora xego biltzeko? A ber, ez gaude, baina, jendea animatzen den azkenengo etxean gehatzen dira 3 eta hoi jutea. Eta hor animatu eta dena matuten denok eta